gure helburu nagusi izango litzateke gaurko espazio hau aurkeztea. Egin nahi izan dugu baita ere modu pixka berritzaile batean, gosari, ez, prentxaurreko gosari baten eskutik. Ba, bueno, hain zuzen ere gure mugimendu hau berrikuntza mugimendua delako. Eta orduan gure helburu nagusi izango litzateke espazioa bea aurkeztea eta gero baita ere, ba, bere iharduera, ez? Barruan hemen bertan espazio hontan ze ekintza, ze aktibitate egongo dan, ba, zuei argitzea hasiera honetan. Nerekin daude alde batetik gobernantza eta herritarrekiko komunikazioko diputatua Imanol Lasa eta baita ere sinergiak Euskal Herriko Unibertsitateko Berrikuntza Sozialeko Zentroaren burua den Alfonso Unzeta, Euskal Herriko Unibertsitateko katedraduna. Eta hirugon artean saiatuko gora hori, ba, pixka bat zuen gana helarazten. Nik egingo dut sarrera labur bat adierazteko, ba, alde batetik danak gogoan izango duzu etorkizunera eraikiz proiektua zer den, guk hasieratik ja uste genuen Foru Aldundian ezinbestekoa zela herritarrekiko harremana aldatzea, transformatzea, eta horretarako jarri genuen martxan etorkizunera eraikiz. Ikusi genuen 2015ean legealdi hasieran jendea zegoela oraindik ere krisiaren, ba, zantzuekin oso kezkatuta, ikuspegi ekonomikotik, euren familian etorkizunaren ikuspegitik, kezka handia zegoen gizartean, eta gero baita ere zegoen izugarrizko urruntzea, ba, arlo politikoarekiko. Orduan, bi arlo, bi ataloiei erantzuteko, kezka eta urruntasuna martxan jarri genuen etorkizunarekiz. Etorkizunarekizek egiten duena da gobernantza eredu berri bat martxan jarri, herritarrekin izan beharreko harremana transformatu dela bat, eta gero baita ere mekanismo nagusi moduan esperimentazio aktiboa jartzen du martxan. Beraz, gune honek eman nahi dio erantzun horri, alde batetik gobernantza berri horri eta beste aldetik baita ere esperimentazio aktiboko alemegin horri. Esan dezakegu guk dagoeneko ja etorkizun eraikiz dinamika horretan 100 eragilearekin daukagola harremana. Beraz, etorkizun eraikiz dagoenen martxan dago eta martxan oso modu bizian. Eta nik esango nuke baita ere oso modu transversalean Foru Aldundi guztiaren ikuspegitik. Beraz, departamentu bakoitzeak dauka bere proiektua edo dauzka bere proiektuak eta hoiekin elkarlanean dirau edo dihardu, ba, eragile multzo batekin. Denera 100 gora. Eta gu nahi genduke oraindik ere eragile gehiago izan. Zertarako balioko luke etorkizuna eraikiz gune honek? Ba, guretzako ezinbestekoa da espazio bat edukitzea eta beraz ekosistema handi honek behar du bere hub, bere plaza nagusia. Eta gaur guk inauguratzen dugun edo argitzen dugun plaza hau izango litzateke referentzi nagusia gure gobernantza berri honentzako. Ikusten duzuen bezala, jartzen dugu gure erakunde nagusiaren, sarrera nagusiaren ondoan. Beraz, guretzako garrantzitsua da kokapena bera. Gune hau beste erabilera batzu zeuzkan gune bazan, ba, hemen departamentu baten espazio bat zegoen, eta guk egin duguna da guzti hau eraberritu, eta benetan lotu baita ere simbolikoki sarrera nagusira. Nahi dugulako herritarrek referentzi bezala edukitzea gune hau, eta jendea etortzea. Ez bakarrik eragileak, ez bakarrik elkarteak, ez bakarrik enpresak, baizik nahi dugu hiritarrak baita ere etortzea, eta kezka berezi bat olima daukate proiektu baten inguruan, ona etortzea, eta hemen ikustea, galderak egitea, jendea egongo da, gandela erantzuteko, egongo dira, ba, material diferenteak, informatikoak eta fisikoak, bueno, hor, azkenean hemen eduki nahi dugu referentzialtasun nagusia edukiko duen espazio bat. Nahi dugu baita ere, hemen agenda oso aktiboa martxan jarri, Imanolak emango du horren berri, eta nahi duguna da eragileek eurek hemen elkarlana bultzatzea. Beraz, hemen nahi genuke elkarlanako espazio bat egotea eragileentzako eta bizkaitarra baita ere gurekin elkarlanean, ez. Definizio bezala, hau da, politika publikoak edo politika publikoetarako laborategi bat. Laborategi bezala, arlo horretan, Espainiar Estatuan lehenengoa, bakarra esango gundeko orain arte. Beste esperientzi batzuk egon dira, eta daude Berlinen, egon dira, eta daude Londresen, edo Kopenhagen, edo Europako beste zenbait lekutan, baina Espainiar Estatuan lehenengo politika publikoetako laborategia dugu. Eta gainera, dauka balio erantzia, agian gero Alfonsok berak azpimarratu dezake, eta da, erakunde publiko batek, berak, ez
agentzi bate baizik. Eragile erakunde publiko batek berak eta ikusten duzuen bezala bere sarrera nagusian martxan jartzen duen laborategi bada. Aldortatik bentzat berritzailea da eta apustu oso importantea guretzako. Nik gaurkoan egin nahi nieke hiritarrei gonbite bat. Nik gonbidatuko nituzke eta gonbidatu nahi nituzke sartzeko, etortzeko eta erabiltzeko espazio hau. Euren adalako. Eta guke nahi genuke baita ere euren ekarpenak egitea. Diodan bezala gobernantza eredu berri batek ekartzen duena da interlokuzioa, ekartzen duena da baita ere elkarlana eta ekartzen du elkarrekin egotea eta hau horretarako leku badugu. Espazio bezala 200 metro kuadratu ditu guztiak. Hiru gune nagusi ditu, bata izango litzateke bilera gela bat, ben atzekaldean dagoena. Gero hau izango litzateke erakusketa aretoa edo, eta hemen ba etorkizuna ireki zen elementu diferenteak aurkezten dira fisikoki, osea bisualki ta pantailak eta dauzkagu. Eta gero egongo litzateke hor, ba tailer edo konferentzia aretoa. Ikusten duzuen bezala ateak dauzkagu irikita isteko gune hori. Beraz, hoiek irikita 100 pertsonantzako leku egongo litzateke eta ateak itxita han 60 pertsonantzako lekua. Orduan ikusten duzuen bezala polivalentea da lekua, irekia eta beraz aukera diferentea dituena eta horrek emate nikuste joko handia emango digula. Eso sería un poco el planteamiento que voy a hacer como introducción. Yo quisiera destacar tres cuestiones. La primera, este es el espacio de etorkizuna eraikiz. Por lo tanto, lo que quiere establecer y poner en marcha son los principales valores de etorkizuna eraikiz, que sería una gobernanza colaborativa abierta a la sociedad y, en segundo lugar, la experimentación activa. De hecho, la Diputación Foral de Gipuzkoa ya está colaborando con más de 100 agentes en el territorio, impulsando los diferentes proyectos de etorkizuna eraikiz. Que de un modo muy visual se ven en este panel. Cada uno de ellos tiene su propio reflejo en un folleto, pero aquí se ve la pluralidad de proyectos que tiene en marcha etorkizuna eraikiz y más que van a venir. En todo caso, nosotros queremos que este espacio, etorkizuna eraikiz gunea, sea la principal referencia física, el hub principal de etorkizuna eraikiz. Aquí quisiéramos que colaboraran los agentes entre ellos y que todos ellos colaboraran también con las instituciones públicas. Nos parece fundamental que este espacio sea un espacio abierto a la sociedad civil organizada y también a la ciudadanía de Gipuzkoa. Queremos que también los ciudadanos y ciudadanas de Gipuzkoa vengan aquí, entren y, pues independientemente de su filiación política, de su filiación social, incluso de su origen, todos, cada uno que tenga su propia visión, su propio interés, tenga en este espacio posibilidades no solamente de informarse, sino también de contribuir. De contribuir en los múltiples proyectos que tiene en marcha etorkizuna eraikiz, que son los grandes proyectos de la nueva agenda política y social de Gipuzkoa. Yo quisiera subrayar también el hecho de que este espacio ya concitará la cooperación de esos más de 100 agentes con los que estamos cooperando. Pero este hub es más ambicioso y quisiéramos que tenga una referencialidad futura crucial para el territorio de Gipuzkoa en la medida en que aquí se cuezan los grandes temas del futuro del territorio de Gipuzkoa. Nos parece fundamental esa idea. Y también el hecho de que se trata de un laboratorio de políticas públicas que es el primero impulsado por un gobierno público, por lo tanto, en el Estado español y también uno de los primeros en Europa, aunque evidentemente existen también experiencias a lo largo y ancho de toda Europa, como en Inglaterra, en Alemania. Tenemos múltiples proyectos que están activos y de los que vamos a aprender mucho. Alfonso seguramente incidirá en esa cuestión. Tiene 200 metros cuadrados, tres espacios principales. Uno sería una sala de reuniones, luego tiene también lo que sería esta sala de exposiciones y también un taller, una sala de conferencias que tiene cabida para 60 personas y una vez que se abran estas puertas además tendría cabida todo el espacio para más de 100 personas.